esan dituen gauzen laburpena besterik ez da. Era bat oioak eman, aginpideak bideratu, eta horrentan dabil, betiko legez Miguel Ángel Tomé. Ezinean dago Alavés, ezinean. Baloiona orain eskuine galera Sansek, erdiraketa barrutik, Morcillok moztu du. Oscar Martinezen kontrola oso zaila zen hori ba. Oso ondatera du Oscar Martinezek. Azkar berreskuratu dute txuri urdinak zela erdian. Ñigo, Castañeda ezkerrean, Pardorentzat pasea. Casares defentsa lanetan begira noraino joan den, erdiratzen saiatu da. Iban Malon kontrarasoan. Castañeda bere gainean, zenean falta dirazi du. Alavesen aldeko falta. Aikolan hor gehiterako, horren zaizegoen, noiz ikutuko dit, a ber. Azkenean lortu du, Baina lehen gora, Alavés ezinean ikusten da. Zelai erdiak ez du baloirik ikutzen, Asier Salcedo da pixka baloi bila etortzen dena, Esparzak bukaera ematerako gehiago dago, jokatzeko baino. Eta orain espaldiko partez jokaldia ondo egin du Alavesek, moia izan da, ezta? Atzetik gora egin duena, ezkergaleko atzelaria, bat bikoak eginez, kornerra. Hortikan egin beharko bizka bat zerbait nahi balinu, zergatik bestela ondo lotuta dauka Sansek zelai erdiko joko hori, eta Alavesek hortikan espalin bai jokorik ateratzen, baloirik ateratzen, oso motz gelditzen da leku guztietan. Ezker aldetik aterako du kornerra, mugimenduak area barruan, baloiak gora, buruz ikutu du Alaveseko jokalariak, Toño Ramírez. Atezainak hartu du baloia, luze aterako du. Sanseko jokalari bakarra, biatzelari. Alare Sansekoak eramango du baloia. Atezainak berriz ere atzera egin du, atera. Zer egiten duen, Alainek. Pase atzera. Castañeda. Berriz ere Castañedari eman diote. Erdirak eta ezkerrarekin zuzenean kanpora. Ateko sakea. 18 minutu tardi Anoetan, goli gabe. Sanse eta Alavés. Iban Malon ikusi dugu hor, keinuka, Tomerekin, entrenatzailearekin berriketan, eta hemen irudietan bestea. Este entrenatzailea, Kodro. Morcillo. Gaizki, kontrola joan egin zaio. Alboko sakea Sanseren alde. Atezaina hor dauka, jokatzeko, Atezainare laguna da, Oin konfiantza gutxi, edo baita ere postura batikan, bera nola eskerra den, eskubiakin jotzeko konfiantza gutxi, posible da. Baina atezaina... Eskubiarekin atezainari emateko. Ez da asko behar, Ez, baina, eskenean... Moia ondo gurutzatu da, Arkaitz Berezen aurrean. Oscar Martinez, Ibon Gutierrez, atzean utzi du Ander Alaina, ondo atera du Alavesek. Iban Malon. Estaldera. Buru altxatu. Oscar Martinez eman nahi zion, honek bularrez Esparzari. Baloia berriz ere txuri urdinen hanketan. Presio gutxirekin, baloia errez rekuperatu. Realak kasu honetan, Baina ere, bi pase eta hirugarren aiterako rekuperatuta baloia. Eta alde hortatik Alavés arazo handia dauka. Eta irudzeit asko mejoratu beharko duela, Gertatzen dena Alavések gola daukala. Ikusi dugu jokaldi bat, Casares ikusi dugu, jokaldi batean dekei ez dugu ikusi. Eta hor dago bizka bat, hortikan etorri liteke aukeraren bat, edo gutxienez baloioren on bat arean sartzeko baina. Bestela, bi baloi ondira area barruan sartutakoak eta... Gehiago ez zertxo. Lehen aipatu duzu, ez dela jokaldi izan. Baloia aurrera ikutu eta erdiratu. Besterik horrela gainditu du atzelaria, horrela egin du erdiraketa. Eta Casares ikusi dugu, beste askotan. Kalari trebea azkarra dela, ondo buruz buruko jokaldi horietan, erdiratzerakoan. Ez da azaldu, urrutitik jaurtik eta gola, ederra, zoragarri
Sanseren gola. Atezaina aurreratuta ikusi du, zin izan da? Javi Ros. Zoragarria, Sanseren gola 41. minutuan. Ikustea gauza bada, Juanan, atezaina aurreratuta dagoela, jaurtitzea, pentsatzea bakarrik beste bat, eta gero asmatzea, begira, Nundik, nola ikusi duen? Atezaina dena... Orain ulertzen dugu zergatik atzeratzen zen erabat atezaina. Eta gero, egia esan, atezaina iritsi da, arraroa da, baloi hori ikututakoan barrura sartzea, kanpora egin behar zuen, hor, utxe egin du Monterok, hemendik aurrera bai ez dela mugituko gara txekitek, Juanan. Ez dakit mugituko dena, ez mugituko, ez? Nik uste merita handia daukala Javi Ros hori oso ondo egiten du, bera gainera trebea da horretan, askotan ikusi denik hau egiten, bai gazte mailan, bai kasu honetan Sansen jokatze 3. mailan ere bai, 2. B mailan ere bai, hau ausarta da gainera, ez? Eta konfiantza asko dauka bere kasu honetan golpeoan esango genuke, jaurtik eta baino gehiago ondo jotzea da baloia eta ipintzea, ez? Eta merita handia dauka hori dena. Baina, estaldean ere laguna izan du. Estaldean ere sekulako laguna izan du. Bai. Ez? Bat, iruditzen zaite beti baloia ikusi behar dela nola datorren, baina garrantzitsuak horrekaldia dela. Lehenengo lekua hartu, jakinda baloia nundia datorren, eta posturak garrantzitsua dira, eta gero baloia askoan. Nik uste dut, gainera ondo joan dela, bueno, ez dakit ondo joan dela, baina behintzat iritsi da baloi hori aterako eskuarekin ondo ikutu du, arraroa ikutu eta gero zer egin nahi zuen. Nik uste dut, kanpora botatzen nahi zuela. Kontua da, Sansek gola sartu dula, lehenengo zatiko 41. minutuan Javi Rosek sartu du, bat eta huts aurretik Kodororen taldea, eta hemendik aurrera orain arte erakutsi duena, baina askoz ere gehiago egin beharko du erasoa batez ere Tomeren taldeak. Esan dugu, nagusitzen ari da ez era bat, esango nuke Sanse, zelai erdian kontrolpean duelako zelai erdia, aukera askorik sortu gabe, baina orain markagaion aurretik da, eta zerbait gehiago egin beharko du Alavesek liderrak. Ezaztu hori. Ba, oso... Irutzet emaitza, azkenean gola egin du Sanse, baina legezkoa dela, Sanseren joko asko zobeaz da izan, hobea izan da Alavesena baino, eta zelaian asko zobeto moldatu da, eta irutzet zaite alde horretatik legezkoa dela bat etot zirabazten joatea, Oin, gero beste gauza da, atezainak behilan ondoz betetzea, eta lehengoaren jarraituz nik usten dut nahi izan duela gora langatikan gora botatzea, eta gauzarik errezena zer baloia gelditzea, eta kanpoan ustea zer gaian bera bakarri zegoen. Ez zegoen inor aldaratzea jasotzeko, eta denbora emango zion. Denbora emango zion, eta nik usten dut gaizki erabaki txarra hartu duela, erabaki txarra bat korrikaldean ere bai, eta gero baloia nun ipini nola gelditu horrere bai. Ez dakit, Tomek zer egin duen, Joseba ikusten dut, eseri egin dela, desagertu egin da. Alaxe da bai, erabat isildu da, Alaveseko zaletuak bezala erabat isildu da, eta zur eta lur jokaldiari begira bazirudien irudi geldoan zijoala, baloia pikinka jeisten ari baitzen, aldagela aulki guztia berari begira ari zitzaion atezainari begira, eta ikusten zuten begien aurrean zeukatena egia bihurtuko zela pixkanaka bazioan, eskua sartu du, eta denek batera eskuak, hau da Alaveseko jokalari zein entrenatzaiek burugoinean jarri dituzte eginiko hutsarekin edo harturiko sorpresarekin. Hala izan da, berriro Montero atezaina, orain area utzi egin behar izan du baloi hori kontrolatzeko, gero kanpora bota du, albotik aterako du Realak, 10 segundu lehen zatiko 45 betetzeko. Eta ja da 7 egunetan ikusten dugun bigarren aulako izan ere ezpeitantzi behar, pasan astean Madrigalen Ricardo tarteko Kanik ere sekulakoa sartu zuela. Ederra Kaniren gola. Bete da lehen zatiko 45 minutua, lehen zatiko luzapenean sartu gara. Baloi luzea hor begozoren bila Sansek, nahiko lan hor atzelariak azkenean ondo ikutu du, ondo moztu du Ander Alainak. Epaiak txistua jo, eta bukatu da lehenengo zatia, bat eta hutsekoarekin, orain dela gutxi esan duzu, Juanan, ez dugu esango erabat nagusitu dela, gola hortxe, golaren jokaldia, atezainak ikutu, eta bai, gauza raro egin du hor, baloia bertan ustea besterik ez zuen, gero ateratzeko, guk ere atxeden hartuko dugu